material estuan sortu ginen. Arbasoek aberri mendrea ontzi ziguten, merkataria beratzek merkedokario erosten dituzte gure lurra. Gure jendearen ezurra, lurrak eta ezurra. Eta badoa zurtaroa, eta gu ere bagoa, gero eta gutiago gara ginen ma, gero eta gutiago ginen ma. Zer geratuko da gerorako, leku izenak agian ez besterik, Urzuia itxasu irulegi, Ozirrik eta txoko maitia. Jendea misterioa ere batekin, ahoskatuko ditu izen zahok. Jendeak misterio aire batekin, ahoskatuko ditu